Bale, kaixo, egunon, mila esker denoi etortzagatik. Gaurko goiz hasiko dugu sujetuaren inguruko eztabaidarekin. Eta, beraz, hasieran egingo dugu pixkat mahai inguruaren kokapen bat, eta gero pasako gara hitzartzetara. Euskal Herriko mugimendu feministaren baitan sujetu politikoaren eztabaida, sujetu politikoak eztabaida gai izan dira, nondik eraikitzen diren sujetuak, zergatik eta zertarako, eta sujetuari dagokionez ere aldaketa ezberdinak presentziatu ahal izan ditugu azken 5 urteetan. Emakumeari asteriskoa gehitu zaio lehenik, eta ondoren emakumeez gain, boierak eta transak ere izendatu dira mugimendu feministaren sujetu. Euskal Herriko mugimendu feministaren baitan mandako eztabaida hauek, Euskal Herriko neska gazteon sarean ere lurreratze bat izan dute. Izan ere, sujetuaren eztabaida hau, bai maila lokalean, bai aurreko batera jotzean Elizondon, eta baita ere Euskal Herriko neska gazteen lantalde motorean ere presente egon dira. Eta beraz, sujetuaren eztabaida hauek aurtengo batera jotzera ekarri nahi izan ditugu. Sujetua eztabaidan ezbaian jartzeak, eta gure kasuan neska asterisko sujetua ezbaian jartzeak, neska asterisko gazteak sarearen izena bera ezbaian jartzeera garamatza. Izan ere gure kasuan sujetua alegia neska asterisko sarearen izenean bera dugu. Beraz, mahainguru honen helburua izanen da neska asterisko sujetuak eta ondorioz neska gazteak izenak eskaintzen dizkigun tresnak zein mugen inguruan hausnartzea. Eta beraz, gaurko mahai inguruan hausnarketa kolektibo bat bultzatuko dugu. Zentzu honetan, batera jotze honetan, neska gazteak sarearen izena aldatzeko aukera planteatu nahi dugu. Izan ere askotan esan dugun bezala, batera jotzea mugimenduaren eztabaidagune eta erabakigune nagusia ere bada. Hau horrela izanik, mahai ingurua planteatuko diren gogoetak oinarri hartuko ditugu, ostean bigarren zatian ariketa kolektibo bat egiteko. Ariketa kolektibo honetan alde batetik neska gazteak izenak eskaintzen dituen tresnak eta azaltzen dituen mugak izendatuko ditugu, eta beste alde batetik esan bezala izena aldatzeko aukera planteatuko dugu, etorkizunean gazte feministak era izena aldaketa eskaintzen dizkigun tresnak zein aldaketa berak suposatzen dituen zailtasunak jasoz. Bergogoratzea, lantaldeak osatzerako alde batetik zuen aulkietan baduzuela zenbaki bat. Beraz, hori, zenbakiak hilaraka jarrika daude, igual lehenengo jaran ikusten dut ez dagoela jende asko, deskonpentsazioa bada, ondokoekin jarri. Eta beste alde batetik, eztabaida hau gazteentzat bideratua dagoen metodologia izanen dela. Azaldu berri dudan ariketa kolektibo hau egiteko 3 hitzartze izango ditugu, eta gogoeta hauek baliatuko ditugu ostean emandako hausnarketa hauek osatze aldera. Beraz hori, animatu ere bai hitzartzeetan apunteak hartu eta abar. Eta gogoeta hauek partekatzeko baditugu gurekin Mijol Izarburu, Uma Ulazia eta Alex Iturbide. Mijo, mahai ingurua irekitzeko ondorengo galdera zuretzat. Zeren arabera eraikitzen dira sujetu politikoak? Eskerrik asko galderia txik, 3 txorra da esango, ondarrutarrez, da gero ja batun jarriko na berbetan. Lehen eskerrak emoti aguantolatu zuen da, noin neska gaztia, atzanin importantira alako espazixuk sortzi Euskal Herriko mugimendu feministi alkarreaz egon alixateko. Gero bebai, aipatzearen, baina baki hauela ontsi momentun Palestinan genozidixo bat ala emoten eta horren kondena absolutu da Israel estatu genozidin kontrako berba batzuk nahi neban bota. Eta orain,
Eta, txaparekin hasiko naiz, bale? Hori, txapita bat da, ez dago, tal, eta batuan egingo dut. Bale, orduan, sujetu politikoa, ez? Nolako izan behar du. Claro, kontua da, sujetuak eraiki izan direla normalean, natura, existitzen ez den natura baten baitan. Hau da, guri izan zaigu emakumeak garela naturalki. Eta horrek implikazio sozial batzuk, sozial eta politiko batzuk ditu. Hau da, ahulagoak gara emakumeak eta hortaz ezin dugu violentzia erabili, baina naturalki gara ahulagoak. Sentikorragoak eta sensibleagoak gara eta hortaz gure militantziakide matxiruloen txapak entzun behar ditugu oso kezkatuta daudenean beraien maskulinitateagatik, adibidez edo komo kontu hoiengatik. Baina naturalki sentikorrak garelako. Baita ere, zaintzaileagoak gara naturalki, ze badakizue, ez? Bitxoa gure sabeletan egoten da, tal, movida horiek eta hortaz naturalki zaintzen ditugu aurrak eta zaharrak ere, ze naturala da. Orduan, kontu zeibili behar gara naturalizazio horiekin. Filosofian horri esentzialismoa deitze zaio. Esentzia bat jartzen dela, eta baridirurila esentzia hori aldaezina dela. Orduan, zer gertatzen da esentzialismoarekin edo naturalizazioarekin, politikoa eta soziala den gatazka bat, naturaren erruz dela esaten dela. Orduan, honek zer ekartzen du bi gauza, bat ez dagoela erantzukizunik, zen nola izango du erantzukizuna sistema heteropatriarkala gure naturarena. Eta gero, bigarrena ezin dela aldatu, ze natura alda ezina da, teorian. Guzti horiek falazia batzuk dira. Eta arrasaren adibidearekin jarri nahiko dut, bai? Arrasa ez dago pigmentuetan, ez dago azalean. Arrasa atzerritartasun legean dago. Arrasa mugetan dago. Arrasa txuriok, poblazio arrazializatukiko ejertzen dugun violentzian dago. Ez natura baten. Sistema politikoak dira. Eta naturalizatu egin dira haien izaera politikoa ukatu eta aldagarriak direla ez erakusteko. Orduan, hau, nire aizpak esan zidan eta uste dugu morabilgarria dela askotan, identitateak askotan bilatzen ditugu barrutik kanpora, ez? Nor naiz ni, zer naiz ni, da ni naizen hori egikaritu behar da. Hau alderantziz da. Identitateak kanpotik barrura egiten dira. Hau da, Estatu Espainolarekin gatazka bat dugulako gara Euskaldun da independentistak. Gizonekin gatazka bat dagoelako gara emakume klasea, eta gizon da emakumeak sortze dituen patriarkatuarekin gatazka bat dagoelako gara transmariboioak. Zentzu horretan sujetuak estrategikoa izan behar du eta ez esentziala. Ez dago ezer gure barruan, movida kanpoan dago. Eta kanpoan dauden gatazkak anitzak dira. Adibide tontoa jartzeagatik, baina nik feminismo militatzen hasi nintzenean askotan erasoen aurka da kontuien aurka egiten nuen, baina, klaro, ni beti izan naiz lodia, nik enuen erasotzailerik. Eta orduan bukatzen nuen, nire kolega erasotuen William Wallacenak egiten. Ez zuen zentzu askori, kolega tia buena bat erasotzen zuten eta joaten zen gorda boiera bat maromoaren atzetik, leku nahiko raro bat zen. Eta kontu horiengatik ez eraki genuen lodia identitate gisa. Estrategikoa iruditzen zitzaigulako kontu horiek ez nolabait lantzeko. Orduan, ez dago kriterio esentzial bat identitateak sortzeko. Aurkaritza politikoa da gakoa eta aurkaritza politiko horietan estrategikoak diren identitateak aukeratu behar ditugu. Eta hori dela eta boierak eta tipo transak ez gara emakumeak eta ez gara emakume asteriskoak. Ez aigulako estrategikoa egiten kategoria hori gauza horien aurrean borrokatzeko. Orduan, beste anekdota tonto bat, baina gogoratzen du, kolega marika batekin unibertsitatean egoela irakasle batek esan zigula, ez da, zer nahi duzu, eta kolega honek esan zuen. Marikoiak jipoitzeari usten dioten erarte, nik honengatik borrokatuko dut. Eta ni ados nago horrekin, baina ez hori bakarrik. Nik ez dut nahi bakarrik transmariboioen aurkako erasoak gelditzea. Eta orduan gizonak, emakumeak eta transmariboioak alai bizitzea denok batera. Nik gizonekin da emakumekin bukatu nahi dut, ulertzen dugulako horiek estrategikoak direla. Zergaitik, helburua ez delako transmariboioen partetik gure sexualitatea askatasunetik bizitzea, baizik eta sistema heterosexuala apurtzea. Eta sistema heterosexualak bi sujetu ditu, gizonak eta emakumeak. Hoien artean esklabutza harreman bat eraikitzen du. Eta hor, feminista materialistek esaten digute adibidez, nola langileak eraikitzen dituena lan kontratu bat den. Lan kontratu bat non ez zaizun ordaintzen, baizik eta lapurtu egiten zaizun eta txusta bat eman bueltan. Baina guri eraikitzen gaituen kontratua beste kontratu bat da, eskontza kontratua da, eskontza kontratua esklabutza kontratu bat da. Eta horregatik gure aitonak jubilatzen dira eta gure amonak ez. Horregatik gure aitonak fabrika uzten dute, baina gure amonak eskontza kontratuen dauden baitan gure aitona zaintzen jarraituko dute bizi guztia, gure aitona guta besteak. Zergaitik, Monique de Wittig dioen bezala, sexuen presentzia esklabuen eta jabeena bezala delako. Hau da,
esklaburik gabe ez dago jaberik, jaberik gabe ez dago esklaburik. Berdin guk esaten dugu gizonik gabe ez dagoela emakumerik. Bai, antagonia eta gatazka politiko horrek sortzen gaitu eta ez inolako natura batek. Orduan, zentzu horretan, transbariboioen borroka eta borroka feminista guretzat klase borroka bat da, gizon klasearekin bukatzeko borroka. Marika boierak, transak eta emakumeak puntu batera arte batera egin dezakeguna. Zergaitik emakumeak puntu batera arte, ze borrokak triunfatzen badu, emakumeekin ere bukatuko dugu. Ze bukatzen dugunean jabeekin ez da egongo esklaburik. Bukatzen dugunean gizonekin ez da egongo emakumerik. Hortaz, eta ja, bukatzen joango naiz, Bitijek dioen bezala, feminista bat emakumeen klaseagatik borrokatzen duena da, bere azken helburua klase hori desagertzea izanik. Eta amatxuen goia. Eta zentzu hortan transmariboioak, ez gara gizon eta emakumeak, mierda hori erregimen heterosexualaren kategoriak direlako, eta gure estrategia identitarioa horren aurka altxatzea delako. Eta, klaro, zein da kontua, identitatea estrategikoa denean aldatu, moldatu edo mugitu daitekela. Ez delako esentziala, ez naizelako barrutik boiera, baizik eta heteroak daudelako naiz boiera. Orduan, adibide tontoa jartzeagatik, baina Espainiren aurrean independentista euskalduna naiz, baina independentista euskaldunen baitan feminista materialista. Feminista eteren aurrean boiera, eta abortuaren alde borrokatzeko emakumea. Osea, kontu guzti horiek. Beti jakinda gure helburua izan behar dela zapalkuntza erregimenak antolatzen dituzten kategoriak suntsitzea. Hau da, zuritasunarekin, gizonekin eta burgesiarekin bukatu arte. Da, hauxe zan txapiti, eskerrik asko. Bale, sujetuak estrategikoak izan behar dira beraz, ez? Neska asterizko sujetuak eta neska asterizko gazte sareak ze gaitasun artikulatzaile zein estrategikotasun izan dute eta zein tresna eman dizkigu sareak, Uma? Neska gaztian sariak gaitasuna azaldu dugu antolakuntza feminista aktibatzeko, antolakuntza feminista sustatzeko, herrixetan sortu dian neska gazte taldiak artikulatzeko, eta gaitasun estrategiko honen isla izan da bere ibilbidea. Pixkat kronologia kokatzean lea, 2017 eta 2018 urtietan hasi zian herri mugimendutik eta gazte mugimendutatik neska gazte taldiak sortzen, lehenengo topagune bezala hasi zian udalekoak antolatzen, baina gerota geixo izan da eta elkargunerako espazioa ondixauak bihar zialako, jungea formatu aldatzen, 2019an Durangoko jardunaldixan testu inguruan antolagunun egin dezagun topaketak, ostian 2021 batean Elizondon batera jotzia izan ginen. Pixkanaka izan da sendotuz, zabalduz eta egonkortuz jundan saria, eta hau da isla izan doan gaitasun estrategiko horrena eta estrategikotasuna mijok bota doanetik ere. Eman digu sariak tresnak neska eta gazte bezala jasaten dian zapalkuntzak politizatzeko, eman digu parte hartze politiko efektiborako eta boteretzeko tresnak ere, eragin ditugu aldaketak jendartian, instituziotan, beste gizarte mugimendutan, bihurtu gea ere mugimendu feministan agente garrantzitsu. Esan gehu 2018an zagoan utzune bati erantzuteko gaitasun eukidoala sariak, eukizoala gaitasuna momentuko bihar horri erantzuteko, jendia artikulatzeko eta mugimendua sortzeko. Lanketa politiko desberdinak eraman ditugu aurrea, dinamika eta proiektu desberdinak, gatazkak politizau ditugu eta disputau deu boteria gatazka hontan, atzo bota zeuen bezala lehengo mahai inguru zentralian neska gazte talde desberdinak. Eta oroar esan geu, lortu deula borroka molde propio bat sortzia, ekintza desnormalizatzaiakin, gabeko manifestazioakin, egin dugu ere geure buru berokixan simbolua eman diola modu baten kohesioa o mugimenduai, esan geu lortu deula etxeko modu bat, egiteko modu bat sortu deula eta horrek hartu doala neska gaztiak izena, neska gaztiak markia,
eta badakaula marka bat, ez? Geuria dana, bereizgarrixa dana eta indartsua dana, neska gazteak izena hartu doana. Bale, neska gazteak markak beraz, gaitasun artikulatzailea, bereizgarritasuna eta indarra badu. Hala ere, sujetuaren inguruko eztabaiden ondorioz izena aldatzeko aukera mahai gaineratu duzue. Zergatik? Neska gazteak sariak eta sortu duen marka honek badituzte indarguneak eta tresna desberdinak eskaintzen digute bota deten bezala eta hemen gozenok dakigun bezala, baina badaka bere mugak. Neska gazteak izena daka bere mugak, neska gazteak markak daka bere mugak, neska asterisko sujetuak dakalako mugak eta guk neska asterisko sujetua izenian dakaulako. Orduan, neska asterisko sujetuak dakan mugak, eraman gaituzte lantalde motorretik proposatzea neska gazteak izena aldatzeko aukera hori. Ezin deulako, inguru honen helburua dalako ez, problematizatzea neska asterisko sujetua eta erabakitzen balin bada neska asterisko sujetua ez deula nahi gure sujetu izatea, ezin deulako jarraitzu neska gazteak izaten. Sujetuan inguruko eztabaidak Euskal Herriko mugimendu feministan leku hartu izan dugu eta gure saria ez da salbuespena. Gaur erdigunea ekarri nahi izan ditugu eztabaida honek, baina eztabaida honek bai eman dia maila lokalian neska gazte talde desberdinetan, eman dia ere sortu ditugun elkargune nazionaletan 2021ko batera jotzean ondorio nagusietako bat izan zen sujetuan problematizazioako sortze zituen kezkak eta sortze zituen gatazkak, eta baitxere ondia presente lantalde motorrian goizanek bota doan moruan. Orduan, nahi izan ditugu ekarri gaurkoan eztabaida honek erdigunea. Nik kokatuko ditut lantalde motorrian eman ditugun eztabaidak neska asterisko sujetuan bueltan, eta ostian Alexek Buruntzaldeako eskualdian eman dian eztabaidak eta baitxere bertako herri desberdinetan eman dianak. Eta ze eztabaida? Lantalde motorrean eztabaida eman dela aipatu duzu, ze eztabaida eman dira bertan neska asterisko sujetuari dagokionez? Eman dira eztabaida desberdinak eta laburbilduko ditut bi ideiatan. Lehenengo ingetizketan asteriskoan inguruko eztabaidako kokatuko ditut eta bigarren ideia baten ingetizketan sujetuan estrategikotasunan inguruan pixkatere mijok bota doanan bidetik. Asteriskoakin hasteko eta hasi aurretik igual kokapen orokor bat, naizta aurrez ere goizanek bota doan. Euskal Herriko mugimendu feministak badaka ibilbide luzia eta ibilbide hontan zehar sisteman irakurketak jundia konplexutuz, mugimendua zabaldu egin da, eraldaketak eragin ditugu mugimenduan kanpoaldian, gazte mugimendutan, gizarte mugimendutan, jendartean, instituzioetan, eta mugimenduan barnean ere eragindia aldaketak. Eragindia aldaketak mugimenduan barnean, bai mugimenduan bertatik barrutik, baitxare beste gizarte mugimendu batzutatik. Orduan, kontestu hontano paraleloki ere eman dia sujetuan inguruko eztabaidak, eta honek eman dio bide, azkeneko 5 urtetan presentzia ditugun bi aldaketai, Euskal Herriko mugimendu feministakin lotuta, hori zen, sujetuan inguruko bi aldaketa. Lehenengoa izango litzake, 2018 urtean emakumei ipiniko zakola asteriskoa. 2018ko greban izango da lemia emakumeok planto eta emakumeok asterisko planto. Eta orduztikan ingo da asteriskoan formula hau errepikatu eta edatu. Testuinguru hontan sortzen da Euskal Herriko neska gazteak saria eta bere etxeu asteriskoa, ez bakarrikan bere etxeu neska asterisko sujetua, baizik eta sujetua bihurtzen da ere izenan parte, gure sarian izenan parte. Hori izango litzake lehenengo aldaketia, asterisko ipintzen eta bigarren aldaketia izango litzake 2019ko greban eta Durangoko jardunaldixean testuinguru hortan jarraitzuko da emakume asterisko sujetua erabiltzen, baina sujetua, formula hori erabiltzen, baina hasiko gea izendatzen boierak eta transak ere aurrezgo izanek bota doan bezala mugimendu feministan sujetu bezala. Euskal Herriko neska gaztean sariak ez dugu emango Euskal Herriko mugimendu feministak emandoan bigarren salto hori sujetua zabaltziana. Neska asterisko sujetuakin jarraitzuko dugu neska gaztean sariak,
neska gaztiak izenak beak blokeatzen doalako sujetua zabaltzeko aukera hori. Orduan oain momentuan mugimendu feministan sujetua dan hontan emakume boiera trans, neska gaztian sujetua jarraitzeu izaten neska asterisko. Zebada garrantzitsua sujetuan zabalpena, o zebada problematikoa neska asterisko sujetua. Durangoko jardunaldixetan bota zeuen bezala Medeakeko kideak mugimendu feminista interpelatu zen, mugimenduan barrutik, emakume asterisko sujetuak, emakumeak sujetua bakarrikan izendatzeu eta gainontzeko anistasuna, boierak transako orokorrian anistasuna jasotzen da asterisko baten. Orduan, bat izendatzen da, emakumeak izendatzeia, eta gainontzeko anistasun hori ez da izendatuko utzian izendatuko da. Honek suposatzeu jerarkizazio bat, izendatuta dozenan artean eta izendatuta ez dozenan artean, emakumean artean eta asteriskoan parte litzateken anistasun horren artean. Asteriskoa garrantzitsua izan da problematizatzeko emakume sujetua, neska sujetua, baina ez dugu anistasun hori izendatzen. Horregatik ere bestiak beste emango da bigarren pausu hori, mugimendu feministak 2019 urtean sujetua zabaltzeana. Mediakeko kideak bota zeuen, emakumei asterisko ipintze hori, asteriskoan formula hori, anistasunantzat balixo baino, emakumeantzat ustez anistasuna errepresentatzen zegoen asteriskoan parte litzateken jende horrentzako baino, zala erantzute ziola bihar bati, emakumeak asterisko gabeko emakumean bihar bati. Eta botazian galderak izan zian, ez? Nor dago lasai asteriskoarekin? Asteriskoak ordezkatzen duen anistasuna, edo normalitatea errepresentatu eta diskurtsoa idazten duen emakume asterisko gabeko cis heterofeminista zuria. Berdina gertatzen da gure sarian, neska asterisko sujetuan izenian zeinek etxe huizketan. Neskak o asteriskoan parte litzateken anistasunak. Zelakoa da gure mugimenduan gorputza. Asteriskoak ez dugu izendatzen o utzian izendatzeu. Eta izendatzen ez dana ez da. Orduan, neska asterisko sujetuan neska bakarrik dian ez izendatuak, gure sarian gehixengo zabala do osatuta neska zuri heterosexual cis argalez. Neska sujetuak eta ondorixoz neska gaztiak sariak ez deu irikitzen espazio bat, o ez deu irikitzen espazio seguru bat, boiera eta transantzako. Eta feminismoa izan behar da espazio militagarri, bizigarri eta irisgarria patriarkatuak zapaltzen gaitxun sujetuantzako. Espazio hori sortzia dano itokatzezaku, eta garrantzitsua da ulertzea hau ez dela karitatezko ekintza bat, ez dela emakumeak boieroi eta transai etxe iguten proposamen bat, eskuzabaltasunetik planteatzen dana, planteatzeu zizetero arautik kanpo kokatzen gehan gorputzak, planteatzeu gatazkatik eta planteatzeu mugimenduan barrutik. Durangoko jardunaldixetan ere bota zeuenez, izendatzia ez dela nahikoa gure realidade militante eta soziala aldatzeko, badakigu izendatzen ez dana ez dela existitzen, baina izendatziaren ere, izendatze utzak ez dugu realitatea ez ere esetikan sortzen, izendatziagatik bakarrikan ez dugu errealitatea sortzen. Boierak eta transak izendatzia toki bat ematia ez da nahikoa gure praktikan marku aldatzeko, hitzak behar dira realitatea aldatzeko, pentsatzeko moduak aldatzeko, ekintzei bide emateko, baina pentsamendu markuak aldatzean bidez, sujetu geixo izendatzean bidez, ekintzak aldatzea da helburua. Da helburua, espazio boierontzako eta transantzako espazio militagarrixak sortzetikan abiatuz, da helburua bihurtzea feminismoa ere espazio eta borroka bat sistema cis heterosexuala iraultzeko. Orduan, neska gaztiak sarian izena aldatzea, dator lotuta ezinbestian ere, neska gaztiak sarian ematen dian praktikan problematizazioak, praktika honek problematizatzeko biharrakin batea, ezinbestian jun beharko ja lotuta. Hau izango litzake lehenengo zatixau asteriskoakin lotutakoa igual, eta bigarrena sujetuan estrategikotasunakin lotuta, eta mijok bota doanan bidetik, alde batetikan neska sujetuan inguruko, eztabaidak kokatuko txut, neska sujetuan estrategikotasunan inguruan ingetizketan, eta ostian boiera eta trans sujetuan estrategikotasunan inguruan,
Neska sujetua, oain eta hemen borroka feministan ezinbestekoa deu. Ze orokorrian, jendartean, masaik handixena neska eta mutilak osatzeu. Orduan, neskak batzeko borroka feministan, neskak izateko borroka feministan parte, biharrezkoa deu neska sujetua mugimendu feministan. Horrek ez deu nahi esan, neska sujetua problematizau bihar ez danik. Neskak izateagatik lan geixo ingeue, erasotuak izango ja, boteria ukatuko zaku, isiarazi ingo zaku, sistema patriarkalak estrukturalki zapaltzen gaitxu, egituratutako arau multzo batzuen bidez. Baina zergatik jarraitzen dugu arau hauek, dinamika hauek egunerokotasunean. Zergatik ikusteu urtez urte, tabernan erdigunia gizonez beteta. Zeba hartzen dituzte gizonak erabakixak asamladetan. Zeba jarraitzezue izaten hemen txosten geixengo zabala heterosexuala. Zergatik irauteue eta zebadoz denbora guztean une oro presente arau patriarkalak instituzioetan, familian, militantzian, lagunartian, desiretan, proiektuetan. Arau hauek indarrian jarraitzeue, presente segitzeue, bestiak beste arau hauek bete etxeitxugulako eta arau hauek bete etxeitxuzuelako. Plazan erdigunea jungo ez gehalako, erabakixak hartuko ez ditxugulako, heterosexual izaten jarraitzezuelako. Orduan, sistema patriarkalan arauak betetziak, isiak izan, argalak izan, politak, zaintzaiak, diskretuak, heterosexualak, sistema bere hortan mantentzia dakar. Arau patriarkalak betetziak, sistema patriarkala erreproduzitzia dakar. Zehaztu nahiko ginen ere, arau honek ez betetzean erantzukizuna ez dela individuala o individuala bakarrik, dela kolektiboa, eta arau honek politizatu eta usteko kolektibotasuna eta antolakuntza feminista ezinbesteko diala, hortako tresna izanik sortu den eta sortzen gabizen sare hau. Hori igual neska sujetuan estrategotasunakin lotuta ho, bestetik boieron eta transon sujetuan inguruan, iruditzezaku, boierak eta transak sujetu estrategiko diala, oztopatzen deulako patriarkatuan erreprodukzioa. Arau batzuk ez betetzeko aukeria zabaltzen deu, arau honek ez betetzeko aukeria erreala dela demostratzen da, arauak ez betetzea posible dela esaten deue, gorputzakin, praktikakin, posible dela gizonak ezaintzia, posible dela gizonan aprobazioa bilatzea jukoetxia, posible dela gure arteko bizi proiektuak irudikatzea, posible dela alua izan da emakume ez izatea. Sistema patriarkalak bere erreprodukzioako ezinbesteko ditxuna arauak, natural bezala saldu digutenak, bere eskotik ez dakaela ize, eta arau honek ez betetzeko aukeria erreala dela, iraltzeko aukeria erreala dela, demostratzen dugu boierak eta demostratzen dugu transak. Horretxio iruditzezaku diala estrategiko sujetu honek. Orduan, horixe lantalde motorretik planteatzen ditugun eztabaidak, kokatzeko horixe, neskagaztiak saria eta neskagaztiak marka izan dela artikulatzaia, izan dela estrategikoa, erantzun diola uniko biharrei tresna asko eskaini dizkigula, baina baditxula bere mugak, neska asterizko sujetuak ditxulako bere mugak, eta neska asterizko sujetuak guk izenean dakaulako. Orduan, hau kokauta hau, planteatzeu lantalde motorretik izena aldatzeko aukera hori, eta ero ostean ere, osteko metodologian problematizatuko neska gaztiak izena, eta bai goizaneko eta dan bezala planteauko daukeria gazte feministakea izena aldaketa hortako, eta balorauko da ere izena aldaketa hori. Bale, Alex, neska gazteak sarearen baitan daude traka eta arrotzen. Ordea, gazte feminista bezala izendatzen zarete. Noiztik? Pixkat prozesu bat izan da, orduan pixkat kokatzeko. Esplikatuko izuet Buruntzaldako neska gaztean gaudela lau talde saretuak, bata dela traka, Andoaingo gazte feministak, arrotzen Hernaniko gazte talde feminista, Kafe Tertulia, Usurbilgo neska gazten talde feminista, eta Asunak Lasarte Horiako neska gazten talde feminista. Buruntzaldeko neska gazteak bezala aurkeztu ginean 2008ko irailean, eta orduan, justo hortan sortu zen Asunak, Lasarteko neska gazte taldea.
eta Buruntzaldean saretu baino lehenagotik kafe tertulia zeon Usurbilgo neska gazte taldea eta Traka Andoaingo gazte feminista taldea. Arrotzenen kasuan, Arrotzen Hernaniko gazte talde feminista, urtebete berandugo sortu zen, hemen Usurbilen egin genituen udaleku eta Elizondoko batera jotzaren ostean. Udalekuta zitzeiten, 2021ko uztailak 9/11 egin genituen hemen Usurbilen Buruntzaldeko udaleku batzuk, udaleku feministak, eta udaleku horien ostean Hernanin taldetxo bat antolatzen hasi ginen, eta deno batera Elizondoko batera jotzea joan ginen, eta batera jotzearen ondoren sortu genuen Arrotzen Hernaniko gazte talde feminista. Sare honen funtzionamendua da talde bakoitzak bere dinamika propioa daka, bere hausnarketa propioa dazka, eta bere aldean, bere aldetik herrian egiten ditu ekintza desberdinak, bakoitza bere aldetik, baino ematen digu aukera ere eskualde mailan antolatzeko, eskualde mailan hausnarketak egiteko, elkar saretzeko, problematika komunei elkarrekin aurre egiteko, eta gauza askoz gehiago, baino ez dizu etxapa asko bota nahi. Bale, eta sujetoaren inguruko eztabaidek izan dute lekua zuen eskualdean? Bai, batez ere izena jartzian, bi taldek, lehen aipatu duten bezala, Lasarteko Asunak eta Usurbilgo kafe tertuliak, Euskal Herriko sarean inertziaz neska gazte taldea bezala izendatzen dute bere burua, eta beste bik, Andoaingo Traka eta Hernaniko Arrotzen, behaien taldeetan hausnarketak eta prozesu desberdinak eduki dutelako, gazte feministak bezala izendatzen dira. Batez ere, izendapen hori aldatzea erabaki zuten, naiz eta Euskal Herriko neska gazten sarean egon. Eta aipatu ditudan hausnarketa hauek izan zen, hemen lehen aipatu dudan udalekutan, Usurbilgo udalekutan, mahai inguru bat egin genuen, transegoerei buruz kontatu ez dizuetena izan zena. Eta bertan, asteriskoaren auzia mahai gaineratu eta problematizatu egin genuen. Eta orduan, Trakaren kasuan, gerora hausnarketa bat eraman zuten herrira, eta problematika hau mahai gaineratzeko aukera eman zuten. Eta Arrotzenen kasuan, gerora hausnarketa askoetan eman, baino oso argi zuten horrela izendatzen jarratu nahi zutela, gazte talde feminista bezala izendatu nahi zutela. Eta mahai inguru horretan ondoriotako bat izan zen asteriskoa ezabatzea eta Buruntzaldeko sarea berri izendatzea. Baina, orain arte hor gehatua eztabaida, ez du ekintzara eraman, orduan eztabaida bai egon da, baina ez da ekintzara iritsi, ez du inpaktu asko eduki, baina eztabaidarako eta hausnarketarako aukera bai eduki dugu. Eta gazte feminista bezala izendatzeak ze aukera eskaini dizkizu? Trakaren kasuan, barne hausnarketa bat martxan jarri zen, eta hortikan hausnarketan galdera desberdinak, hausnartzeko galdera desberdinak sortu zituzten, gero pare bat aipatuko ditutenak. Eta asteriskoak kentzea, kide batzuk erosoago militatzeko espazio baten alde egitea pentsatu zuten. Eta baino, asteriskoa kentzeak eta izen aldatzeak ez du praktika hori zabalago eta aberatsago egingo. Esan nahi dut, praktika ekintza aldatu gabe aukerak irikitzen ditu, baino ekintza hori ez baldin bazu aldatzen azkenian gehatzezea, ez ezula ezer egin. Eta Arrotzenen kasuan, ni Arrotzenen parte naizela, Hernanikoa naizela, asteriskoa ez zitzaigun oso aukera proposaia iruditu edo aproposena. Eta izan zen pixka nire kulpa, nire barne gatazka izan zen ez bitarra naizelako. Eta proposatu nuen gazte talde feminista izendatzea Arrotzen, eta ez zan erozik egon, iritziak taldean izan zian denak igualak, denak euden pixkat deseroso asterisko horrekin. Eta bi taldeetan sortu diran
galdera hausnarketa batzuk botako izkizuetu hain zuen hausnartzeko. Eta gero guk atera dugun ondorio bat irakurriko dut. Bata da, talde feminista batean pentsatzezunean, zein perfil mota etortzen zaizkigu burura. Berdinak dira neska gazte taldeetan pentsatzen dugunean. Zein dira neska gazte mugimenduan militatzen duten pertsonak? Eta asteriskoa zer da, inklusiboagoa, izateko saiakera, baina horren barruan sartu nahi direnak aipatu gabe, osea, pegote bat, digamos. Eta hain irakurriko dut gu iritsi gean ondorioa. Amaitu nahi genuke esaten, gure sarearen muina ez da neska izatea. Horrek gutako asko eta asko uzten gaitu kanpoan. Gure sarearen muina feminista izatea da. Horrek garamatza asambleetara elkartzen gaitu herri eta auzoetan. Horregatik gara sare antolatu bat, ez neskak izateagatik feministak garelako baizik.